Baizu, herrik asko. Saiatu ezean, ta saiatu ezkero dena ulertzean, ezagutuko dugu zer den maitatzea. Gasik gabeko negurako prestatzen ari da Europa. Errusiak energia hornidura mostea erabakiko balu, gasa nola errazionatu adostu du Europar Batasunak ezoizko bileran. Bruselak proposatu du gasaren kontsumoa 15% murriztea borondatez, alerta egoera ezarriz gero estatukideek nahita ez bete beharko luketena. Espainiar estatua, Portugal eta Grezia planteamenduaren aurka agertu ostean, Energiaren Kontseiluak atea ireki dio salbuespen batzuk ezartzeari. Estatu bakoitzaren testuinguruaren arabera zein murrizketa aplikatu adostuko dute. Izan ere, gasaren iturria gehiago itxiko du Gazpromek bihartik aurrera, Errusiako gaza Alemaniarekin lotzen duen turbina bat geldiaraziko du. Errusiak dio mantentze lanengatik dela, baina Alemaniak ez du arrazoi teknikorik ikusten Europara iristen den gasa are gehiago murrizteko. Bihartik aurrera dagoeneko 40%an dagoen gas hornidura 20% murriztuko da, eta horrek zaildu egingo du estatukideek negurako behar adina gas pilatzea. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak energia aurrezteko plana aurkeztuko du gaur, herritarrentzat eta enpresentzat gomendioak biltzen dituena.
foto oficial de este evento. Un fuerte aplauso, Chalo. Bueno, ondo, urtero bezala lortu dugu azkenan irabaztea, kostata, beste urtetan baino gehiago, baina posik. Orain, kupela kuadriara eramatea, kalimotxo batzuk botatzea kupelarekin, eta gero betiko, baskaria kuadriarekin, txarangarekin pasioak bota, eta gaur goiz etxera biarlan egin bardelako. Oso nekatuta bukatu dut, benetan, dirudien, baina zailagoa da, Oraintxe bukatuko dugu lasterketa, joango gara maiketako bat jatera, gero bazkalduko dugu kuadrilarekin, eta gero paseioak eta bukatzen den arte. Momentzu hortan atera gara etxetikan, baina momentu oso ondo. Nabaritzen da oso giro polita gola gaur Gasteizen, así que fenomeno. Oso gustora. Gogo askorekin, ze gainera hainbeste urte jai gabe zenota, eta ja gogoak ditugu eguna pasatzeko. Gaur bazkalduko dugu eta gero paseiora joango gara eta gero, etortzen dena. Orain poteo pixka bat, eta gero janaria, eta gero poteo, eta paseila, eta ondo pasa, en general, ondo pasa. Eta edan. Orain herri kirolak ikusten gaude, gero zehozera hartu, bazkaltzera eta gero paseioetara, kriston gogoekin, azkenean egon gara 2 urte egon gabe eta urten indarrekin. Muskilda unibertsitatean egin dugun laburmetrai bat, eta atera da gelakie baten gidoitik. Guk klasean aukeratu behar izan genituen hainbat gidoien artean, eta hau izan zen gehien gustatu zitzaigun ideia. Eta aldatu genuen, egin ditugu 1000 bertsio, 1000 birmoldaketa, hasierako, bai mantendu dugula, hasierako basea, digamos, pero gero aldatu ditugu gauza pillo, gauza gehienak,
eta hori orduan atera da pues, unibertsitateko lan batetik. Lehenbizi, izenburu hau, kortometrajean da baserriaren izena, Muskil. Eta hasiera batean, karo, ez da baserriaren izen originala. Eta aldatu nahi genion izena, baserriari, eta hasiera batean sartu ginen interneten Euskal Herriko baserrien zerrenda bat aurkitu genuen, eta pixkatan, ordan aurkitu genuen Muskilen antzeko izen bat, eta gustatu zitzaigun ja nola zen, como sonaba, ez? Eta bilatu genuen, zer esan nahi zuen, zen muskilitzaren esan nahia, eta esan nahi du loratu bezala, ez? Ordan, karo, gero, ja, laburmetraia ikusten duzuenean, ikusiko duzu baduela bere zentzua muskil deitzea baserria, eta loratzearen esan nahi hori. Historia honetan kontatzen da pixkat adineko pertsonek o adineko emakumek jasaten duten indarkeria matxista azaleratzeko. Kontatzen da baserri batean bizi diren senare emazte baten historioa, ez? Eta pixkat nola emakumeak pairatzen duen indarkeria matxista bere senarraren partetik, eta iristen dela herriko maistra berria, dela hiritik etorritakoa eta hola, eta ja etortzen da aire fresko batekin, da gaztea, zebi senare emazte hauek dira adinekoak, ez? Orduan, maistra berria hori bada gaztea, hiritik etorritakoa, ahaldundua, orduan, etortzen da beste mentalitate batekin ta hola, eta pixkat bera ere nola sartzen den, da azkenean puzle bat, ez? Orduan, maistra berria, Luisa, sartzen da, puzle honen pieza garrantzitsu bat ere. Bai, gidoia idatzi zuen klasekide batek garaiak, eta berari kontatu zioten familiakoek, zagita monako, aitonako, lako zer, eta ensi dago, pasatu da errealitatean. Karo, gero guk birmoldatu dugun ez da guzti hori, hori ez, ja da fikzioa. Pero egitan bai, pasa izan. Vale, zuzendaria bada, talde teknikoan zuzendaria da Marina Perosanz. Gero, zuzendari laguntzailea Eneko Goikoetxea. Gero, kamara edo Mikel Larrion. Soinu teknikaria daukagu Natalia Berridi, Nilere Llano produkzio burua, eta Saraidi arte burua. Aktoreak badira Pedroren pertsonaia egiten dela senarra Jose Ramon Soroiz, gero Isabelen pertsonaia emaztea dena Iñaki Irastorza, eta azkenik Luisaren papera egiten dela, lehen aipatu bezala, herriko maistra berria, Miren Arrieta. Egin behar izan genuen crowdfunding bat, klasean ere azaldu zizkiguten hainbat plataforma eta hola, eta guk aukeratu genuen Berkami plataforma, eta jarri genuen diru kantitate bat, hasiera batean, guk eskatu nahi genuen hori baino gutxiago. Ze uste genuen ere kantitate horretara iristea zaila ikusten genuen. Ze gehienak dira lagunak, ezagunak, familia ez da, iristen da momentu bat non hori ere amaitzen den. Orduan hori, eta gehien bat, iritsi gara helburura, de hecho pasa dugu, pero izan da ere, eman dugulako kaina asko sare sozialetan, beste medio batzutan ere izan ditugu elkarrizketak eta eman gara ezagutzera. Eta, de hecho ere, jende ez ezagunak eman diego dirua eta hola, badago adibidez, niri hori kuriosa iruditzen zaiz, badago, ustu dela Brasilgo emakume bat, hasi zitzaigula, dela lan egiten du erakunde feministaren batean Brasilen eta hola, eta ez dakit ikusi gintuen Instagramen uste dut, eta komentatzen zizkigun, igotzen genituen publikazioak eta historiak eta hola, eta de hecho berak adibidez ere eman zegun dirua. Eta, iristea araño,
Orduan hori, eta hori, eta gu pozik ze hori eske izan da ez zer izan gabe, irudiak, aktoreak hori bai ez, eta trailer moduko bat ere, pero en si, kortoa ez genuen, orduan ez zer izan gabe ainarrera ona izatea, eta jendea interesatua egotea eta hola, orduan eske izan da, bai, oso guai. Bai, pues guk orain muskilekin egin nahi duguna da pixkat zabaldu, ze guk hasieratik, ja, gidoia irakurri eta lehenbiziko bertsioak egiten ari ginenetik, uste genuen zela gai potente bat, ze adineko emakumeek indarkeria matxista jasatea, ez da asko, ez da gozo azaleratuta, ez, normalean beti entzuten da jende gazteagoarengan. Orduan, iruditzen zitzaigun gai potente bat dela, ez genuen utzi nahi hau klaseiko unibertsitateko lan batean bakarrik. Orduan, hasieratik ja, genuekan ideia hori, zabaltzeko, proiektatzeko tokitan eta hola, eta albazen festivalen batera edo bidali, ere. Pero egin nahi duguna da hori zabaldu. Eta horretan gabiltza. Eta magisek bat. Bai, fanen bitu. Venga, segi. Kaixo. Luisa nahi. Mila esker, Luisa. Bat museoa 2008an zabaldu genuen, inauguratu zen, eta bertan elkartu ziren 2 museo Arabako Foru Aldundikoak direnak. Alde batetik, Bendaña jauregian, hau da, 16. mendeko jauregi historikoan zegoen Naipe Museoa edo Karta Museoa, Fournier Karta Museoa, eta beste alde batetik, aurretik Burulleria plazan eta Korreria kalean, Begile kalean zegoen Arkeologia Museoa. Arkeologia Museoa ekarri zen, eraikin berria egin zitzaion, orain momentu honetan gauden eraikin hau, eta bata bestearen ondoan jarrita sortu zen 2 bat museoa deitzen duguna. 2 museo batean elkartuz, izenak esaten duen bezala. 2 museo hauetan bildumak nahiko desberdinak dira. Alde batetik, Arkeologia Museoan ikus daiteke Arabako historia arkeologia objektuen bitartez, historia aurretik, Erdi Aroaren bukaera arte. Hori nahiko klasifikazio kronologiko klasikoa dauka, baina bilduma oso interesgarria da eta benetan pena merezi du. Hau izango zen orduan parte berrian ikus daitekeena. Eta beste alde batetik, Bendaña jauregian daukagu Fournier, Felix Alfaro Fournierrek egindako bilduman denborarekin gehitu zaion beste kartaioko eta elementuekin daukaten bilduma. Naipeak oso zaharrak dira batzuk, 15. mendetik badaukagu taroteko karta batzuk, Pergamoan egindakoak, eta handik aurrera mota askotako kartak daude, musikalak, partituradunak. Badaude baita ere geografia ikasteko egiten ziren irudiak dituzten karta jokoak. Badaude baita ere ekialdeko, Indiako eta Japongo adibidez karta jokoak. Orduan bilduma oso aberatsa da, horrek egiten du 2 bat museoa oso leku interesgarria, ze 2 oso bilduma desberdin daude, baina baita ere Arabarekin lotura handia daukatenak eta benetan ikustera gonbidatzen zaituztet. Museo baten helburua da bere bildumak zaintzea, baina baita ere ikerketa bultzatzea. Orduan guk kolaborazio nahiko handia daukagu EHUrekin, ikasle asko etortzen dira, ona tesia egitera edo masterreko tesiak eta egitera.
eta horrek ikerketa bultzatzen du. Eta orduan, bilduma batek ez dauka zentzurik ez bada ikertzen. Behin ikertuta ezagutza bat sortzen da, eta hori gero erakusketen bitartez, aldi baterako erakusketen bitartez, eta zabaltzen saiatzen gara. Horren helburua da Arabako historia ezagutzea. Gure asmoa hori da, jendeak ezagutu dezala zein dan bere ondarea, kariño hartu diezaiola, jakin dezala beraiena dela, beraien arbasoen materialak eta direla, eta hori nolabait zabalkunde bat ematea horri eta jendearen gana iristea. Azken batean erakunde publikoa gara, eta naipe museoko bilduma berezia den arren ere, kartak oso garrantzitsuak dira Gasteiz batean, bere ondarearen parte dira, eta hori transmititzen saiatzen gara. Ikuskizunak eta zinema. Horretan da aditua Hortzia Kosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta hor hasi nintzen pixka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori ez zen niretzat. Nahi nuen etxera bueltatzea, etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta bapatean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko Txiribuelta Zirku Eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala. Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko mundu hau hirian. Zuk ilusio bat badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia supera handia, garestia. Zeren publikoa txikia izango da. Egin behar duzu gauzak zu zauden lekuan proportzional. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, Hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere, aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten eta hori pizka bat aurrerago daude Gasteizen baino. Baina hori etorriko da. Azkenean hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Oinak lurrean izan behar dituzu. Hemen Gasteizen nago, zer egin dezaket? Ni etorri nintzenean nire zenbakia da airea, aerealista. Soka aereoan akrobaziak egiten eta etorri nintzen eta hemen lana lortzeko zeren antzerkiak txikiak dira, normalean ez daukate goian txintxilekatzeko anklaje bat eta egin nuen zenbaki lurrean egiteko. Indarrari, flexibilitatearekin eta horrekin hasi nintzen. Eta gero konturatu nintzen adibidez kalean, ikuskizunako kalean, hor lana dago. Prestatu behar duzu, ikuskizuna egin behar duzu, baina
aukerak daude. Makina beroten hasi da gudan aurrean doazen banderariak besterik